Aurrekontu hauek prestatzean arloka pandemia egoerari hobeto erantzuteko erabili zitezkeen zerbitzuak identifikatu ditugu. Eraginkortasunik ezak murriztea lortu nahi izan dugu. Udal langilei ahalegin handiagoa eskatu dugu. Eta garrantzitsua denan jarri dugu arreta. Hau da, zerbitzu bakoitzaren helburu nagusiari erantzuteko eta emaitza ona izan da. Gaur, pandemiaren ondorioz, sortutako behar berriei irmo erantzuten dieten aurrekontuak aurkezten ditugu. Eta aldi berean, udaltasak eta zergak izoztu ditugu. Udal honek aurrera pausu garrantzitsua eman du zerbitzu publikoaren eraginkortasuna hobetzeko. Gasto arruntaren ratioa, udalaren gastu osoarekin alderatuta, 184,5 zen 2008an, eta 189,56 izango da datorren urtean. Udal gobernuak uste du Foru Aldundiarekin itundutako zergen bilketaren bilakaerak, erabateko konfinamenduan mantentzen ziren aurreikuspenak baino handiagoak izan arren, eraginkortasuna hobetzeko aipatutako ahalegin horrekin batera, inbertsioi laguntzeko behar adinako soberakina izatea ahalbidetuko duela. Hala ere, 6 milioi eurorainoko maileguak hartzeko aukera aurreikusi da. Egungo zorraren saldoa aurrekontu orokorraren 5%koa dela aprobetxatuz.